batzordean diktaminatu genuen 2024ko udal aurrekontua, abenduaren 20ko osoko bilkuran onartuko dena. Azaroan aurkeztu zuen udal gobernuak aurrekontu proposamena eta azken asteetan, azken hilabete honetan, han eta hemen aritu gara, auzoetan aritu gara aurrekontu proposamen hau aurkezten, eta baita oposizioarekin eskuz esku lanean aritu gara, eta ondorioz, esan dezakeguna da, batean eta bestean egindako ekarpenak barneratu ditugula aurrekontu proiektu honetara. Eta beraz, gutxitan esan dezakeguna da, esku artean daukagun aurrekontu proiektu hau, herri misioetan sakontzeko aurrekontuak direla, auzoen eraberritzean sakontzeko aurrekontuak direla, eta adostasunaren aurrekontuak direla. Hala bada, datorren urtean Usuriko udalak 13 milioi pasa euroko aurrekontua izango du, zehatz esan da, 13.157.578,45 euro, kasik iazkoaren pare. Iaz izan genuen aurrekontua 13.178.000 eurokoa izan zelako. Eta beraz, azken hamarkada honetan, udalak izan dituen aurrekontuei erreparatuz gero, oso aurrekontu altua izaten jarraitzen du, eta beraz azken urteetako goranzko joera hori heltzen diogu datorren urtean ere. Gainera, kontuan hartu behar da, iazkoaren pare gaudela esaten dugunean, zergatik iaz zapateriko eremuko alegia Michelin alboko partzela horren garapen industrialetik hirigintza aprobetxamendu gisa 871.000 euro jasotza aurreikusi genituen, eta horrek eragin zuen diru sarreretan edo diru sarrerek gora egitean modu nabarmenean. Beraz, iazko aurrekontuek bazuten ezoikoa den diru sarrera bat, eta diru sarrera hori erreflejatzeak eragin zuen iazko aurrekontuak altua izatean. Aurten, diru sarrera berezi hori gabe ere aurrekontu altua dela esan dezakegu, eta batez ere honako arrazoiek eragiten dute aurrekontu altua izatea. Alde batetik udalak finantzatzeko foru funtsetik jasoko dan diru ekarpena nabarmen handituko da iaztik. 5.822.000 euro jasoko ditugulako, alegia iaz baino 380.000 euro gehiago. Beraz, bada zerbait kontutan hartu behar dugu, fondo forala izaten dela, gure aurrekontuen edo gure diru sarreren herena fondo horretatik eratortzen dela. Eta beraz, fondo honek gora egiteak, aurrekontuak gora egitea ekartzen du. Zuzeneko zergetan ere, igoera desente aurre ikusten dugu, iaz baino 280.000 euro inguru gehiago biltza aurre ikusten dugu, batez ere, igoera esanguratsuenak plusbaliari eta jarduera ekonomikoaren zergan aurre ikusten ditugu diru sarrerek gora egitea. Beste igoera bat, 2024ko onartu ditugun ordenantza fiskaletatik eratortzen dira, igoera orokor bat onartu genuen 2,9%koa, eta beraz horrek badakar igoera bat, diru sarrerek gora egitea, baina batez ere igoera nabarmena jasoko dugu ura kastolderia tasan, ordenantza fiskalak onartu genuenean adierazi genuen bezala, tasa horretan aldaketa esanguratsua egin dugulako aurten, arazketagatik ere kobratzen hasiko gara, datorren urtean 8ko igoera izango du tasa horrek, eta horrek ere inpaktu bat du diru sarreretan, hain justu 172.000 euro gehiago rekaudatzea edo biltzea eragingo duelako. Eta sarreretan ere bada aipatzekoa diru laguntza bidez, udalak ere lortzen duen dirua, eta zentzu horretan aurreikusten ditugu bi diru laguntza garrantzitsu jasotzea. Baten kasuan jada ebazpena badaukagu, eta da gure ur sistema berritzeko, gure ur propioarekin, errezpekurarekin, gure etxeak hornitzeko, eta sistema horretan egiten ari garen
hobekuntzetarako diru laguntza bat eskatu genuen Europako funtsetatik eta 225.000 euroko diru laguntza bat jaso dugu, beraz horrek sarreretan inpaktu garrantzitsua izango du. Eta bestetik, naiz eta gaur gaurkoz oraindik ebazpenik ez izan, zaintza eredu berriaren implementaziorako ere eskatua daukagu beste diru laguntza bat eta hortik ere eratorriko da zerbait, beraz guztira urtean zehar ohikoak izaten diren diru laguntzez haratago beste 300.000 euro gutxienez aurreikusten ditugu. Eta esan behar da ere, adi gaudela Europako funtsetatik zer erator daitekeen, noiz abiatu daitezkeen deialdi batzuk, eta hainbat proiektu prest ditugu, deialdi horietara aurkeztu eta bada finantziazio gehiago lortzen. Beraz, aurrez esan dugun bezala, aurrekontu hauek 5 erronka handiri erantzuteko baliatu nahi ditugu. Bat, trantsizio ekosozialari bultzada emateko. 2, 650 usurbil proiektua ardatz tokiko garapena eta kultura sustatzeko. 3, gizarte babesa indartzeko eta batez ere zaintza eredu berriaren implementazioan jauzi esanguratsua emateko. 4, udalaren eraldaketan sakondu eta misio maitako gobernantza eredu berria diseinatu eta martxan jartzeko. Eta 5, gure herriak, gure herri auzoak eraberritzeko proiektuak gauzatzeko. Trantsizio ekosoziala izango da lehenengotakoa, eta udala badakizue lau misioietako bat, justu gaur bertan abenduak 14 arratsaldeko 6 hemen bertan misio hori finkatzeko sorkuntza prozesu bat abiatuko dugu, eta usten dugu usurbil nekez ulertu daitekela trantsizio ekosozialik gabe, ingurumenarekin eta klimarekin lotutako erronkei usurbildik nola erantzuko diogun denon artean agustea nahiko genukelako, ezta. Eta, batez ere, aurrekontuei dagokienean, klima aldaketaren erronka global honi tokikotik erantzutea iruditzen zaigu garrantzitsua dela, eta orain arte indako ibilbidean jarraitzeko asmoa dugu, eta nagusiki aurrekontuetan energia alorrean eragitea aurreikusten dugu. Hor, 2021 egin zen argiteria publikoaren azterketa eta proiektu bat landu zen, eta urtez urte proiektu hori faseka garatzen duaz. Orduan, urtero jasotzen dugu diru zati bat partidetan, aurrekontuetan, partida bat, 50.000 eurokoa, eta urten ere nola ez jaso egin dugu. Horrez gain, plaka fotovoltaiko gehiago instalatzea ere aurreikusten dugu, horretarako beste 40.000 euro jaso ditugu. Energia komunitate bat ere abian da, udala bidelagun da, eta horrek ere udalak aurreikusten du, ekonomikoki ere laguntza eta babesa ematea. Usurbil 00 hondakinen kudeaketa eredu berri izateak ez du esan nahi estankatu eta geldik egon behar dugunik, badakigu ze gaikako bilketa kopurutan gabiltzan, baina hondakinik onena sortzen ez dena leloari jarriki prebentzioan etengabean lan egiteko ekimenak baditugu, eta horretarako ere 23.000 euroko partida bat jasotzen ditu aurrekontu honek. Mugikortasun aktiboa eta jasangarriaren norabidean ere kokatzen ditugu hainbat inbertsio, askotan inbertsioak hormigoiarekin eta beste hainbat balorekin lotzitugulako, baina gure ustez oso garrantzitsua bai Kalexarko autobus geltokia berria brigogailuekin eta Txokoaldeko zubia. Eta hori biak ere trantsizio ekosozialean kokatzen ditugu nola ez. Txokoaldeko zubia zubi berri bat izango da, mugikortasunean mota izango ditu batetik karril propio bat, beste bat oinezkoena eta beste bat bizikleta bidaiatua pasa zubia igaroan izateko, ezta? Eta nola ez, horien mugikortasunean eragin zuzena izango dute. Aipatu nahiko genuke baita ere, energia eta klima aldaketarako teknikari berri bat dugula, gurekin ganean. Europako funtsetatik eta lortutako diru laguntza baten bitartez dago, baina noski horrek ere udalak zati bat hartzen du kostua, eta 3 helburu ditu teknikari batetik pobrezia energetikoan dagoen herritarrari laguntzea, bestetik
udal eraikinak efizienteagoak izateko azterketak eta hartu beharreko neurria proposatzea, eta hirugarren bate bai, herritarrei energia gaian aholkularitza eskaintzea. Orduan, epe motxean, udal eraikinen lanean onarren, herritarren eskura egongo da, bai kotxoenean edo bai auzoetan. Eta nahiz eta hauek 2024 urteko aurrekontuetan erreflejatute ekonomikoki ezin dugu ahaztu 2023 datozenak eta gantxe bertan exekuzio fasean daudenak Zumartegiko ibai ertzaren berreskurapena. Orduan, horre egiten nahi gehan esku hartze hori lehen goratze horrek ere nola gaite trantsizio ekosozialarekin erabat lerrokatuta dago eta hor kokatzen den. Eta pixkat, badaude gero partida txiki gehiago eta askotan zehar lerrotasunez asko sartu ditke trantsizio ekosoziala, aipagarrienak eta azpimarragarrienak horretan. 650 usurbil bizi, proiektua sustatzeko 100.000 eurotik gora bideratu ditugu. Ekimenez eta proiektuz bete datorkigu 2024 urtea, baita ere, eta proiektu honi dagokionez. Zumetaren 50. urte horreneko ekitaldian jarraitzaz gaina, ez duk 13 parkea gauzatzeko proiektuari ekingo diogu. Aurrerago emango ditugun proiektuaren azalpen argiagoak. Bi zertxela emango ditut momentuz. Ez duk 13 mugimendua abiapuntutzat harturik eta haien irizpideari jarraika euskal kulturaren historian mugarri izan zen euskal ekimenaren transizio eta erakusleio izango den parkea osatu nahi dugu Usurbilen. Haren errekan, zehazki. Kultura modu ludikoan, natur ingurune urbano batean eta edonorentzat irekia eta irisgarria plazaratzeko gunea litzateke. Usuriko bi artista handion lanak ezaugarritzen dituen poemak, kantuak, marrazkiak, tresnak, naturaren eta bizitzaren elementuez osatutako parkea izango da, inklusiboa, ludikoa eta dinamikoa. Usurbil euskal kulturaren mapan modu garrantzitsuan kokatzea da helburu. Sagardoaren Usurbil eta herriaren Usurbil 650 barruan baitare garatzen hasteko proiektuak lantzeko diru partidak baditugu, bai eta bisita berriak sortzeko ere. Aurrez esan bezala, hirugarren lan ildoa gizarte babesa indartzea da, eta batez ere zaintza eredu berriaren implementazioan jauzi esanguratsuak ematea, eta zentzu hortan esango nuke 2024 urtea urte giltzarria izango dela, eta ondorioz horrek eskatu digu inbertsioak areagotzea talengoaz gain, gizarte zerbitzuetara bideratzen dugun diru partida horretaz gain beste 200.000 euro baino gehiago bideratzea implementazioari begiraz. Eta hor, nagusiki beti esan dugu gure helburua badela zaintza sistema publiko eta komunitario bat eraikitzea, eta ekosistema horren helburua izango da gure herritarrei, zaintza behar duten herritarrei plan pertsonalizatuak eskaintzen. Gure leloa da pertsona bat zaintza plan bat, eta beraz hori albidetuko duen proiektuak, hori bideratu izateko baldintzak sortzen eta eratzen ari gara, eta horiek izango dira 2024 urtean emango ditugun urrats esanguratsuak. Eta 2024 urtea ere izango da txirikorra zabaltzeko urtea, espero dugu otsailean bertan ateak zabalduko dituela eta proiektu eraldatzaile hori, proiektu zaintzaile hori martxan jartzeko urtea izango da, eta beraz esan bezala urte giltzarri izango da 2024an bestelako zaintza eredu berri baten implementazioan. Eta baita ere gizarte babesa, ez hori bada gure ardatz bat, gure politika publikoetako ardatza da pertsona zaurgarriak atzean ez geratzea, Usurbil herri berdintzaleago bat izateko norabidean, hainbat proiektu ere baditugu martxan, hainbat diru laguntza,
Eta bat bada, obari sistema, beti azpimarratu behar da, azkenean gure herritar guztien aukera berdintasuna delako bermatu nahi duguna obari sisteman bidez, gaur egun Usurbilgo 200 familia dira obari sistemaren onuradun, eta hori azpimarratu behar da, udalak horretan egiten duen ahalegina, edo baita ere, ditugun diru laguntza ezberdinak, esaterako, Merkatu Libreko alokairuak ordaintzen laguntzeko diru laguntza lerroa, edo baita, esango nuke, herri bakarrenetarikoak gerala, haur eta gaztetxoei zuzendutako eskola kirolaz gozatzeko aukera izateko, udaletik bideratzen dugun diru laguntza. Ez genukelako nahi, gurasoen errenta mailagatik inongo ume edo gaztetxo geratzea Usurbien kirola egin gabe, eskola kirola egin gabe, hori da diru laguntza honen helburua, eta horiek ere diru laguntza guzti horiek bideratuta daude zuzen ere gizarte babesa bermatzeko. Laugarrena, udalaren eraldaketan sakondu eta misioen baitako gobernantza eredu berria diseinatu eta martxan jartzeko. Hemen udalak digitalizazioan pauso batzuk jada emanak ditu eta gure erronka nagusitakoa da baita ere digitalizazioan aurrera egitea. Horretarako 2024an lehenengo urratsak ematen hasiko gara eta epe motzera, pentsatzen dugu 2026ko erronka batean aurre egiten diogun digitalizazio era hori. Misio baitako udal gobernantza eraikitzeko parte hartze prozesuan baita ere abitzea goaz, urrian 27 Zumarte egin genuen ekitaldian iragarri bezala. Hain jaiztu, Ainoak esan duen bezala, gaur bilkura dugu transizio ekosozialen misioan finkatzen hasteko. Beraz, koordinatuta gaur denak arratsaldean hemen arratsaldeko 6etan parte hartzera etortzera. Eta aipatutako bosgarrena, herri auzoak eraberritzeko proiektua garatzeko aurrekontu hauek pisu handia dute, kopuruei dagokionean, eta guain dirutan finkatu arren horrek esan nahi du aurrelanketak indiala aurreko urteetan auzo eta herri horietan nolabait beharrak identifikatzen eta plana gauzatzen. Eta horren adierazle daia, ekonomikoki partida batzuk gauzatze fasera sartzeko. Kalexarrekin hasiko naiz, Kalexarrek 50.000 euro bideratuko ditugu, kaskoa oinezkotu eta autoen joan etorri hori nolabait erregulatzeko sistema bat jarriz. Hau dana, bertako auzotarrekin partekatua, hausnartua eta adostutako ekintzea bat da. Kalexarri dagokionean 50.000 euro ipotitut, baina ezin dugu ahaztu Kalexar eta bere inguruan zer gauzatzen ari da guantxe bertan, ez da? Batetik esan duen bezala, Negurtzegitikan beko industrigunera jaisteko igogailuak eta autobus geltoki berriak, beste 480.000 euro 3 urtetan zatikatua suposatuko diona udalari eta herritar guztioi. Aurre eskolako aldapa ere, inguru hori jau, Gartondo, Txirikorda, Negurtzegi eta guzti hori urbanizatuta falta da aldapa hori ere lizitatuko da urte hasieran eta horrek berehala hasiko dira, beste 175.000 izango liake. Eta aurretik datorren eta guk nahi baino gehiago luzatzen ari den Pelaionea emakumearen etxea eta auzo elkartearen ekipamendu izango da eraikin horren amaiera edo horretara bideratzen dugu dirua ere, ulertzen dugu auzo honetan kokatzen dela. Aginari dagokionean esan azken urte honetan 2023an guantxe bertan eta 2024an ere esku hartze dexente egiten ari gala. Aste honetan berriki amaitutzat edo eman dugu bertako herritarrekin argazkia ateraz elutx bidea. Bertako herritarren eskaera historiko bat izan da. Eskaera horrek duen garrantzia azpimarratu nahiko genuke. Batetikan Nazional 654ak duen arrisku puntu hori ekidin alizateko bide paralelo bat izango litzake eta hortikan segurtasuna bermatzen saiatu gara eta
kaskoa edo frontoi inguru hori lotu nahi izatea. Eta aldi beren berdegune bat izanik, aisialdirako eta ginatarrek egoteko guneare izango litzake. Horregatik 2024 urtean beste 20.000 euro bideratuko ditugu elutx inguru hortan sortu dan berdegun hori belaunaldi artekotasun hori sustatzeko altzariz hornitzeko. Eta noski aginarrekin ere adostua da, mai iraunkor bat daukagu abian, eta adostuko dira eskuartzoi ezin izango dira. Eta Elizazarreko teilatua edo Elizazarra behar ditun konpenketarako ere, beste 20.000 euro bideratuko ditugu. Eta ezin dugu aztu, guantxe jarri berri da semaforoa, 2023tik eto datorrena, eta kaskoan, urte amaiera hasiera honetan, kaskoko parkea bere osotasunean berrituko dena 40.000 eurotik gorako kostuarekin. Beraz, horiek dira aginan guantxe egitean gaudena eta 2024an arrematatuko ditugun lana. Zubietan, 20.000 euro, Zubietako herri batzarrarekin batera adosten ditugu zertarako bideratu. Gero, santuenean, lehen esan dedan bezala, aurretik egiten diana lana gauzatze fasean auzo plan bat badaukagu, eta honen faseka gauzatzeari ekingo diogu. 1.000 euro jaso dira aurten, eta esan bezala gauzatzeari ekingo diogu. Hor ere, koordinazio mai bat daukagu, auzotarrekin, auzo planean garatu ondoren, bertan eman beharreko pausuak eta jarraipena egiteko. Eta Zubieta santuena aipatu dituen honetan, eta trantsizio ekosozialean aipatu ez dena, aipatu nezakena ere da, Zubieta eta santuena arteako bidegorria. Hori, proiektu hori guretzako proiektu izana da, legegintzaldi honetan indarra jarriko dituguna, eta noski 2024an lurjabeekin hitzarmenak lotzeko fase horri ekin nahiko genioke, idatzia dagoen proiektu ere berrartu, eta aurrelanketa hori ekin nahiko genioke 2025an gauzatzen hasteko. Eta usten dugu, proiektu honek herritar askori onurakarreko diola, eta noski Zubieta eta santuenea biak lotuko ditunez, hori bai. Eta azkenik, etxealdiako irisgarritasun plana, hemen ere, irisgarritasun plan bat landu dana auzotarrekin, eta hau ere faseka gauzatuko dana, eta 350.000 euro bideratuko dituguna bigarren faseari ekiteko. Auzoaren bekaldean, lehen aurparkea zegoen hortan, egokitzapenak egin, aparkaleku gehiago atea, eta irisgarria izan dadin, eta espazio berde bat ere auzoari emateko. Horiek izango leake, eta txokoalderi dagokienean zubia berritzea, ETS Eusko Trenbide Sarearekin hitzarmena sinatu dugu. Obra datorren urtean abiatuko dira, 5 hilabete, 6 hilabeteko iraupen izango dute, eta bitarte horretan zubia eraitsitako da pasabidea. Eta udalak, nahiz eta ETS egin beharreko obra bat izan, udalak 300.000 euroko ekarpen ekonomiko bat ingo du 3 urtetan, 300.000 euro jarriz, eta ulertzen dugu gure herritarrentzako, bai txokoalde eta Binagarrentzako bide garrantzitsua da, baina aldi beren ulertzen dugu baita ere, aisialdirako, bai herritar asko, mapilainoko oinezko bide hori egiteko, ainara juteko, pasabide oso garrantzitsua dela, eta udalak ere 300.000 euro jarriko ditu. Eta pixkat auzoetan, nahiz eta gero gauza gehiago egongo dian txikiak, azpimarragarrienak hauek izan dut. Bost hildorietan aurreikusi ditugun proiektu ez gain, dira baitaren nabarmendu nahi ditugun beste proiektu batzuk ere, legaldiko planean aurreikusi ditugunak. Lurraldea lantalde indartu nahi da, etxebizitzen erronkari erantzuteko. 2024ko urte hasieran irekiko da gubia txirikor da, eta hori guretzako erronka nagusietako bat da udalaritza momentu honetan, hori bukatu eta martxan jartzearena. Horretaz gain, etxebizitza hutsen inguruko diagnostikoare osatu nahi dugu, hutsik dauden etxeak merkatu publikora ateratzeko ahalegina egiteko. Eta erronka horrentzat gisa baliabideak behar ditugu. Gainera datorren urte hasieran eman nahi diogu behin-behineko onarpena APOari ere.
Horrek lankarga handiak hartzen dugunekoan hirigintza buruari, norari. Eta horregatik da ezinbestekoa ere errefortzua. Beraz, bidira helburuak momentu honetan. Hirigintzako lankarga arindu eta herritarren lizentzia baimenak kudeatu eta etxebizitzaren arloari baliabide propioak bideratzen. Gazteria gaian, gazteria eta kulturan barruan, elkargunean proiektua definitzeko parte hartze prozesua ingo dugu aurten. Momentuz, aurtengo lehenengo fasea izango da parte hartze prozesu batekin abiatzea. Horretarako 18.000 euro bideratuko ditu udal. Kirolaren plan estrategikoa garatzeko ere, eta kirolaren plan estrategikoa garatzeko eta beste hainbat proiektu aurrera eramateko ere 30.000 euro bideratuko ditu udalak. Euskararen erabilera indartu eta harrera linguistikoan errefortzuak, euskara fortzuak aurrei eta nerabei ematen hasia aurten, eta etorri berriei euskara ezagutza bermatzeko 30.000 euro bideratuko dira. Nekazaritzaren sustapenerako 10.000 euro. Eta emakumeen etxeko programazioa aurten, 2024ko urtean urte hasierarako programatuta dago, espero duguna da bukatzea obra eta beraia martxan jartzeko eta programazioa aurrakuteko 40.000 euro bideratuko ja. Hezikidetza, sexu aholkularitza eta aurrera emateko lanak. Eta, aurrekontu hauek, aurkezten nahi gen hauek aurretik 9 saio ditugu, auzobira bat egin dugu, eta saio horietan ekarpena jaso ditugu, eta horietako batzuk eguneroko jardunari dagozkion ekarpenak izan dira, proposamenak, hobekuntzarnak, eta beste bide batzutatik bideratuko ditugu, baina aurrekontu hauetan 2 azpimarratu nahiko nituzke jaso ditugunak, eta bat da, Anerreka ingurumen elkarteak eginiko ekarpen bat, Usurbilgo erreka eta errekastuen inventario egiteko, horretarako diru partida bat jaso dugu, eta bestalde Atxegaldeko auzotarrekin eginiko saioan ere, auzoaren gabezi batzuk jakinarazi zizkiguten, eta horretarako ere, leheno aipatu ez dedan arren, auzo herrietako atalean Atxegalderi 10.000 euroko diru partida bat jarri diogu, noski, auzotarrekin gelitu ginean, otsailean elkartuko ginala, eta zehaztuko genitula ze lan eta mundik hasi beharko genuke. Eta hori bilak azpimarratu dut dituzte. Eta hasieran esan dugu, gure ustez, aurrekontu hauek adostasunaren aurrekontuak dira. Oposiziotik jaso ditugun emendakin gehienak barneratu ditugu atzo diktaminatu genuen aurrekontu proiektuan, eta horren isla da, atzo bozkatu ziren emendakin guztiak, alderdi guztien adostasunez atera zirela aurrera. Hau batez bai AJak egindako emendakinak, bai PSek egindako emendakinak, eta baita ere Bilduk ere, aurrekontu proiektu, lehen aurrekontu proposamenari beste proposamen batzuk gehitu dizkiogu, batez ere auzoetatik eratorri diren proposamena gehitzeko, eta proposamen horiek ere alderdi politiko guztien adostasunez onartu dira. Oposiziotik jaso ditugun emendakinak batez ere honako arlo hauetan eragingo dute, espazio publikoa hobetzeko partida handitu dugu, 17.000 euro gehiago bideratuko dira, kirol sailera ere 40.000 euro gehiago bideratuko dira, eta tokiko garapena eta merkataritza indartzeko partidak ere handitu dira ekarpen hauen esker. Eta beraz, esatea abenduaren 20an ez dugula kontrako bozkarik espero.